Bai, Ibai González naiz, Aldezarrean, Iruñako Aldezarrean bizi naiz, baina berez Urritzola Arakilgoa naiz, herri txiki batekoa. Eta, 30 urte ditut, eta filosofiako irakaslea naiz, aurten Lizarrako institutuan. Esan duzu Aldezarrean bizi zarela, ez? Zein da Aldezarreko gazte kopurua lehenik eta behin? Gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Gazte kopuru, ez dakit zehazki zein den, baina esango nuke gazte desente daudela. Aurreko ikasturteetan, adibidez Iturraman irakasle bezala egon nintzela, Aldezarreko gazte asko Iturraman joaten ziren, orduan, esan dezaket gazte asko mugitzen direla Aldezarretik. Eta zein esango zenuke dela Aldezarreko euskararen egoera? Zein den? Entzuten da, ez da entzuten? Bai, entzuten da, bai. Asko entzuten da, nire ustez. Egia da, ze kaletatik mugitzen zaren hori aldatu daitekela, ez? Ni mugitzen naizen, behintzat, lekuetatik asko entzuten da. Eta nola hobetu genezake egoera hau? Nola hobetu genezake? Uste dut, horren bidetik gauzak egiten ari direla, ez? Adibidez, euskaran aldeko espazio publikoak sortuz. Hasiko gara ja poteo filosofikoaren inguruan hitz egiten, zu poteo filosofiko hauetan parte hartzen duzu ez? Bai. Ideia hau, poteo filosofikoaren ideia, badakizu nola sortu zen? Bai, erkidegoan egiten zen, Tolosan hasi ziren, uste dut 2020 urtean, eta filosofiko ikasleak ziren momentu hortan, hasi ziren proiektu honekin, Tolosa aldean, oraindik jarraitzen dutena. Egia da, Bilbon ere beste adibidea daukagula, Bilboko bira kulturgunen ere egiten diren poteo filosofikoak ditugula, eta hori ikusita, okurritu zitzaigun, horrelako zerbait, horrelako espazio bat sortzea Iruña aldean. Berez, poteo filosofikoa zer da? Eztabaida filosofiko bat da, baina, poteen artean, infusio, kafe, garagardo bat izan daitekeela, ez? Modu lasai batean filosofatzeko gune bat dela uste du. Nola antolatzen dira poteo filosofiko hauek? Normalen egiten duguna da, gure artean erabakitzea ze gai jorratuko dugun, ez? Horretarako normalean pertsona bat daukagu, aditua dena, ez? Gai horretan, eta berak aurkezten du poteo filosofikoa, eta behin bere aurkezpena eginda, berak galdera batzuk planteatzen ditu, gero entzulegoari, eta gero talde txikitan eztabaidatzen dugu, gero ere talde osoan eztabaidatzeko, komentatzeko zer hitz egin den talde txiki horietan. Pasaren ostiralean izan zenuten poteo filosofikoa, nola joan zen pasaren ostiraleko poteoa? Hontan Elena Agirre Erizek izan zen gidaria, poteo filosofiko honen gidaria, eta berak bere masterra mailerako lanean landu zuen streamerren eragina neraben artean, eta zen nolako estruktura edo zen nolako eredua plazaratzen duten streamer horiek gazteengan, ez? Eta berak genero ikuspegitik landu zuen gai hau, orduan zen nolako maskulinitatea ere erreproduzitzen zen, ez? Orduan berak poteo filosofikoan gai hau ekarri zuen, eta berak hori aurkeztu egin zuen, eta gero horren inguruko eztabaidak egin genituen. Eta ze eztabaida motasa sortu ziren? Adibidez, zen nolako eredua, ez? Ona edo txarra den eredu hori ere, eta zen nolako konponbideak egon daitezken, konponbideak baldin badaude, noski. Poteo filosofiko hauen helburua zein da? Zein da? Uste dut, hasieran komentatu dugula, espazio euskarazko eta filosofiai buruzko espazioak sortzea da helburua, ez? Baina garrantzitsua dela uste dut, eta hortaz aparte, euskaraz izateaz aparte ere, pentsamendu kritikoa lantzea, ez? Eta hasierako poteo filosofiko horietan, Tolosaldean sortutako poteo filosofiko horietan, gogatzen dut, artikulu batean aipatzen zela filosofiak gizarteratzeko helburua zeukatela, ez? Eta guk ere helburu horrekin egiten dugu poteo filosofiko hauek. Esan duzu euskaraz egiteko espazio bat dela. Bai. Euskaraz filosofatzea zaila da edo eztabaidatzea, ez?
gazteleraz uste duzu errezagoa dela, edo... Ez, berdin. Zailtasun berdina dauka. Osea, zer ulertzen dugu zailtasunagatik, ez? Zailtasuna dago euskaraz filosofatzeko argi dago Nafarroan bai, zergatik, ez? Egoera politiko zehatz bat daukagulako. Eta espazio hauek sortzeko zailtasunak ditugula ere. Ordan bai, zentzu horretan, ez, ulertuta. Egia da, hizkuntza aldetik, berdin eztabaidatu daitekela, arabieraz, edo gazteleraz, edo frantsesez adibidez ere, ez? Eta euskeraz noski ere. Honetaz pixkatuz egiten ere, modu divertigarri batean eztabaidatu daiteke filosofia, ze batzutan guretzat aspergarritzat hartzen dugu, ez? Zuek ondo pasatzen duzue, la imaginatzen dut. Modu divertigarria. Bai. Eta galde bat egin dezaket? Osea, zer da divertigarria? Ondo pasatzea, ratu hon bat izatea. Zaila egiten zait. Divertigarria izan daiteke, baina... Depende gaia ere, ez? Bai, baina divertigarria baino gehiago estimulagarria dela uste dut. Eta... Gau, eske, gai batzuk izan daitezke, divertigarriak ez direnak, baina oso estimulagarriak izan daitezkela, ez? Eta nik dut, pentsamendu kritikoa lantzeko, aproposa izan daitezkeen gaiak direla, ez? Baina, divertigarria baldin bada, beste zentzu batean izan daitekela, modu lasai batean, eztabaidatzea edo normalean filosofiari buruzko daukagun ikuspegi horretatik aldentzen den egoera bat plazaratzen baldin badu, planteatzen baldin badugu, bai, izan daiteke. Eta zuretzat, zeintzuk dira zure gai gogokoenak eztabaidatzeko edo zein izan da zure poteo filosofiko gogokoena? Horrela gogoan duzula? Hiru egin ditugu, baina adibidez, bai bigarrena utopiari buruz izan zela, eta hirugarrena ere, egia da, gertutasun gehiago dagoela, ez? Baina duela gutxi egin dugulako. Baina, nik irakasle naizen neurri horretan, ikusi egin ditualako horrelako egoerak, ez? Streamer horiek, eraikitako eredu horiek, gazten artean ikusi ditudalako, ez? Horrelako adierazpenak, adibidez, emakumeen eskubideen aldeko borrokan, horrelako kritikak, gaina publikoki eginda, irakasleen aurrean, orduan. Hurbiletik ikusi dudan gaia denez, interesgarria iruditu zait, edo, nintzat, interesgarria iruditu. Eztabaida hauetan humorerako tokia dago, edo... Bai, beti dago. Nire ustez beti dago denbora, bai eztabaidetan edo ez bizitzako edo zen momentutan. Hitz egin nahi nuen pixka bat ere adierazpen askatasunaren inguruan. Adierazpen askatasuna garrantzitsua dela uste duzu kasu hauetan? Edo zein izango litzateke muga? Humorari buruz ari gara. Bai. Nire ustez, ez du mugarik eduki behar. Ulertzen dut, eztabaidagarria izan daitekela, ez? Muga edo behintzat lekuz kanpo dauden, adibidez txisteak edo umore egitea, hori zentsuratzeko gogoak izatea, ez? Edo horren kontrako jarrera edukitzea, baina eske zaitasunak ikuste ditut muga jartzerakoan ere. Hor zentsura jartzen baldin bada, nor jarriko du zentsura hori ere? Alderdi hortan bintzat arazoak ikuste ditut. Igual norbait mintzea ja izango litzateke muga edo... Mintzea. Bai, izan daiteke. Nork erabakitzen du hori, ez? Hori da nire kezka ere. Hori gaitezkelako horrelako jarrera autoritario batean. Zer da mintzea ere? Definizio hori erregea mintzea hori mintzea izan daiteke eta pertsona publiko ez den pertsona bati, herritar normal bati umore berdina eginda ez da mintzea, nor jartzen du, ez? Muga hori. Ez daukat, zoritzarrez galdera gehiago ditut erantzuna baino gehiago eremu edo behintzat gai horretan. Baina, nire ustut ere, galderak egitea horren inguruan garrantzitsua dela, ez? Eta egia da, gai oso polemikoa da dela umoreari buruz. Eta poteo filosofikoan ikusi zela ere hori egia da, nola, filmetan ikusten da, filmen zaharrak ikusten baldin baditugu, umoreari buruz baldin badira, ostia,
egiten diren txisteak gaur egun ez dira zuzenak, ezin zuzenak izango, ez? Horlako txisteak eginda, ez dakit, humorezko pelikula horiek ikusten baldin baditugu, hor ikusten da garapen bat, gizartearen garapen bat egon dela, ez? Eta nire ustut, bueno, gizartea izan daitekela muga hori sartzen duenak, ez? Hor ikusten dugun bezala, claro, gaur egun, ez dakit, ze pelikula, Ace Venturaren pelikula bat jartzen baldin badugu, eta bueno, emakumeen kontuko umore bat azaltzen baldin bada, ba, segurazki ez zela umore zuzena izango, ez, gaur egun. Evoluzio bat ikusten da. Bai, noski. Nire ustut gizartearen garapen hori, ez, eskubideetan, horrelako ikuspegian ere, eta hori ere eragina daukala umorean, noski, argi dago, ez dakit, nola esaten da, gazteleraz, los ofendiditos esaten da, ez? Claro, arazoa da, ez da arazo bat, da gauza gizartea garatu egin dela, ez da, ez dakit, ofendidito gehiago daudela, osea, jendea oraindikan, ez, bueno, gelditu dela, ez dakit ze garaitan, agian erdi aroan gelditu dira oraindikan, orduan, horregako ikuspegi hau bat, ez? Uste, bueno, joan gara asko adarretatik galdera egiten baizu. Ez, bueno, hau moztu dezakez, ez? Ez, galdetu behar nizun, evoluzio hau ez, onerako edo txarrerako den, ze batzutan evoluzio honek zentsura ekarri du, modu batean, orduan... Adibidez? Umorearen kasuan, emakumeekiko umorearen kasuan, momentu batean umore horrek grazia egiten zuen. Bai. Eta orain jende askori ere grazia egiten dio. Bai. Orduan modu batean zentsura bat izango litzateke. Claro, baina eske, bai, baina, claro, gauza bat da publikoki eta pribatuan, ez? Adibidez, claro, ez ara jarriko, imaginatu, iratxe hortzetan, ez, edo hierrian gaudela, eta ez gara hasiko horren inguruko txisteak egiten, ez dakit, osea, badakigu non gauden, ez? Osea, testu inguruaren kontua eduki behar dugula. Baina horrelako txisteak eremu pribatuan egiten direnean zentsuratu behar ditugu, ez dakit, osea... Zuk zure buruan noizbait mugatu duzu umore modu bat, osea, umorea gai bereziren batean egitean edo zerbait bereziren batean hitz egiterako orduan? Bai, argi eta garbi. Eta poteo filosofikoetan ere? Edo horraskeago sentitzen zara nahi duzuna esateko edo adierazteko? Baina, claro, hemen ere umoreari buruz ari gara. Ez, umorea edo adierazten askatasunaren inguruan. Zakit. Umorearekin, eske, kasu horretan umorearekin bai. Baina, eztabaidarako ez dut horrelako sentsaziorik eduki. Umoreari buruz bai. Ez dakit kotxe batean, lanean izan dut jatorri desberdinetako pertsonak, ez? Eta bere bizitzarekin da. Eta kontu zehatz batzuekin, adibidez, polizia kontuekin edo txiste bat egitea poliziaren kontra, hor egon da, ezakit. Polizia den edo, ezagun bat edo lagun bat daukala polizia, ezakit. Hor bai, ikusi dut, ez dut horrelako txisteik egingo, agian, mindu, ez? Dezakedako pertsona hori edo, baina ez, hausnartzerakoan edo eztabaidatzerakoan, ez? Ni uste dut horre ere, eztabaidarako arauak ezarrita daudenez, ez? Eztabaidatuko dugulako, eta argi dago, ez? Eztabaidatuko dugula momentu horretan, orduan, ez dagoela. Zaude ez, ere nik uste beste ideologia edo beste iritzi batzuk entzutera? Bai, noski, argi dago. Bestela ezinak poteo filosofiko batera. Hori da, eztabaidatzerakoan ere, ez, onartu behar duzu, bestearen argudioak, eta argudio zuzenak erabiltzen baldin baditu noski, eta hori, berak esaten duena ere, ez? Zer uste duzu dira poteo filosofiko hauen alde ona eta alde txarra? Zerbait aldatuko zenuke, edo dauden bezala utziko zenituzke? Bai ez, hau bai galdera zaila.
Okerrena baino gehiago igual beldurra izan daiteke, eta hori izan daiteke alderdi, ez? Txarra edo. Adibidez, beldurra asko emateit, horlako gai bat ekartzerakoan, adibidez, streamerren kasuan edo, entzulegoa gaizki hartzea, ez? Edo gustoko izatea eta horlako tentsioa sortzea, ez? Eztabaidan hori bai. Hori izan daiteke niretzako momenturik okerrenena. Eta zure zatirik gustokoena? Gustokoena. Aukera izatea, ez dakit, ikuspegi berriak ezagutzeko aukera hori, iritzi ezberdinak entzuteko aukera ere, hori daukat, bai. Izan daiteke alderdi gustokoena, nire ustez. Gazteentzako zaila izan daiteken irakasgaia dela, baina hori ere, helduetan ere ikusitako jarrea dela, ez? Osea, ez da bakarrik gazteek daukaten ikuspegia, iziketan nik dut, gizarteak edo, gizartearen parte bat izan dezaken ikuspegi izan daitekela, adibidez, gai oso zailak planteatzen direla, akademiarekin normalen lotzen den, ez, gaia izan daitekeela, eta aurrekoan hori gertatu zitzaidan Euskal Herri irratira joan nintzenean, hor igogailuan, pertsona batekin elkartu nintzen, eta igogailuko elkarrizketak, eguraldiari buruz edo berak egin zian irratiari buruz, ez? Berak bazekilako irratia jongo nintzela, 12. pisura eman niolako, eta gaitu zian zeri buruz, ez? Eta nik filosofiari buruz izan nion, eta esan zian, bere antzuen izan zen, ze zaila gaia, ez? Eta gazteek ere daukaten ikuspegia dela irakasgaiarekiko eta baita ere jarduerarekiko, ez? Baina ez nuke esango gazteen ikuspegia dela bakarrik, baita, Claro, galdetzen dizut gazteengatik ze programa gazteratu deitzen da. Baina, ulertzen dut gazteak eta jendeak orokorrean filosofiarekiko ikuspuntu antzekoa izango duela. Osea, ez dela adin kontu bat. Izango dela pertsonaren kontua, pertsona bakoitzaren kontua. Bai. Uste duzu urteekin jendeak pentsamendu kritiko gutxiagoa daukala? Ez dakit. Galdera okurritu zitzaidan, ze azkenean jasotzen dugun hainbeste informazioarekin eta hainbeste iturri ezberdinekin, sare sozialekin, guztia hain azkar aldatzen ari da, zen ikuste dut, hau nire pentsamendua da. Egia da. Ja, bakoitzak, galdu dugula, bakoitzak benetan pentsatzen dugula pentsatzeko. Bai, eta kasu horretan gazteek daukatela erronka oso, erronka erradoi bat horren aurrean, ez? Eta honen inguruan Iñigo Martínezek, filosofoak idatzi du duela gutxi liburua, dela pantailen garaipena, ez? Eta horri hitz egiten du zuk aipatutako gaiari buruz. Nola gaur egun kontsumitzen dugun mugikorra izan dela, ez? Gaur egun dela gure gorputzan beste atal bat edo, eta hortaz aparte, nola kontsumitzen dugun informazio guzti hori, ez? Shorts, YouTubeen, hor TikTok ere daukagu, horrelako aplikazioak daudela, eta horri informazioa moztuta eta azkar ematen dena, ez? Eta zuk esandakoaren horren harira, pentsamendu kritiko gutxiago daukagu. Esango nuke zailagoa bihurtzen ari dela hori lantzea, ez? Eta horrelako etorkizuna planteatzen baldin badugu. Claro, filosofiatik zer egin daiteken edo horrelako espazioak izan daitezkela soluzioa edo konponbidea, hori pentsamendu kritiko hori lantzeko, ez? Baina ez dakit gutxiago dagoen. Etorkizunera begira zailagoa izango dela hori lantzea, nire ustez, arazoak egon daitezkela, erronka erraldoi badaukatera gazteek. Orduan, poteo filosofikoan sortzen denez giro hori beharko genituzke horrelako askoz espazio gehiago, ez? Jendeak hausnartu ahal izateko eta baita ere nik pentsatzen dut jendeak geroz eta gutxiago hausnartzen duela, ez? Edo ongi hausnartzeko momentuak hartzea, nik uste dut jendeak hori ez duela egiten. Azkenean hainbeste informazioarekin
jendeak ja ez daki zer duen, ze informazio jasotzen duen, nola kudeatzen duen informazio hau, azkenean. Bai, hori da zuk esan duzuna, eta ni uste dut hori hor, joder, oso etorkizun, bueno, zaila edo izan daitekela, ez? Horrega, ni uste dut, bueno, baina ez bakarrik horrelako espazioa sortu behar ditugula, ez? Poteo filosofiko espazioa, baizik eta ni uste dut ere, bueno, kalean gizarteratzearen garrantzia, ez? Pentsamendu kritikoa gizarteratzearen garrantzia ni uste dut hor dagoela, ez? Poteo filosofiko gehiago gotea, ez? Baizik eta, bueno, gizarteak, jendeak hartzea horrelako, hausnartzerako edo pentsamendu kritiko lantzeko jarrera hori. Hori ni uste dutela garrantzitsuena. Eta gauza horiei buruz eztabaidatzea, ez? Denbora hartzea gure bizitzaren alor guztiak aztertzeko, ez? Adibidez, mugikorren erabilpena, gaur egun sare sozialek nolako pisua daukaten gure bizitzan, zer nolako necesia daukagu gure bizitzako minutu eta segundu guztiak gauzetaz betetzeko, ez? Beti, ezakit, ariketa egingo dut, gero ikasiko dut, gero joango naiz ez dakit zer egitera, gero gure agenda, ez? Guzti hori betetzea, gauzetaz betetzea, azkar bizitzea, gauza guzti horiek, bai, pentsamendu kritiko horren bitartez landu daitezken eta kritikatu daitezken jarrera dela. Bueno, negatik ja bukatuz goaz. Vale. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo ikuslegoari animatu nahi diozun poteo filosofiko hauetara apuntatzea, edo zerbait gehitu nahi baduzu, orain. Vale. Bueno, gonbidapena bai. Bai. Gonbidapena bai, gauza da, urrengo ikasturtean hasiko garela, hirugarren poteo filosofiko hau gure azkeneko poteo filosofikoa izan dela, ez? Ikasturteari dagokionez, urrengo irailean hasiko garela berri ere poteo filosofiko honekin, eta saietuko gara gizartean, ez? Borboran dauden gai interesgarriak puntu horretara, ez? Elkartzeko puntu horretara ekarriko ditugula, eta etortzeko, animatzeko, eztabaidatzera eta baita ere beraien pentsamendu kritiko hori lantzeko. Mila esker bai elkarrizketa hau eskaini izanagatik. Bueno, zuri. Kaixo, Laia, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, lehenengo gauza eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Eta gaur, lorezaintzaren inguruan arituko gara. Azkenean, zu horretan aritzen zarelako hori da zure ogibidea. Beraz, hasi baino lehen gustatuko litzaidake azaltzea zer ikasi zenuen zuk eta nola iritsi zinen nolabait lorezaintzara. Bale, ni 19 urte nituenean, hasi nintzen paisajismo ikasten Txantreako zentro batean, grado superiorra dela. Eta bukatzean, egin nuen TFGA, eta hartu nituen orain nagoen enpresan. Eta zer da paisajismoa zehazki zeren hauen zuten dugunean, ezakit, uste dut orokorrean ezakigula zertan datzan hori, zer ikasten da? Kurtsoan zehar gauza asko, baino niri gehien gustatzen zaidana da diseinua. Osea, ez da arkitektura bezala, baino lorezaintza eta diseinua norain hasten direla, ez? Bai, hori. Eta ze urtetik ari zen zara lorezaintzan? Duela 4 urte, 21 urte nituela. Bale, eta nolakoak izan dira 4 urte horiek? Nola da adibidez zure egunerokotasuna? Zu egun normal batean zer egiten duzu? Ni askotan errepikatzen dut lana. Ez da egun batzuetan hau eta besteetan hau izaten da gehiago. Bai, hori da. Eta denetarik podak,
Ni gehien gustatzen zaidana, nire lanan, eda loreen plantazioa. Ditu bi temporada, udakoa eta negukoa. Eta hori da gehien asemejatzen dena nire bai, hori da. Eta, klaro, zu azkenean kalean egiten duzu lan, ez? Egunero kalean zaude, Bai. ordu askoz, eta Bai. egiten duzu lan nolakoa da, gogorra da, eske, uste dut askotan ez dugula, nolabait ez garela, kontziente, horrelako lanek suposatzen duten nolabait, esfortzuaz, ez? Bai, neguan oso gaizki eta udan oso gaizki ere bai. Gero, pues, daukazu beste gauza onak kanpoan egotea, osea, pues, airea, jendea pasatzen da, ez da hemen egotea eta egun guztia Claro, ordenagailuarekin, egotean eta bezala. bai, dauka bere gauza onak eta bere gauza txarrak. Eta esango zenuke orokorrean, zure inguruko, eta zure ingurukoa ez den jendeak nolabait baloratzen duela egiten duzun lana? Bai, a ber, gertu dagoen jendea bai, baino gero kalean egoten den pertsonak ez dira izaten oso onak gurekin, guren lanarekin. Zaborra asko, eta azken finean loreak jartzen ditugunean botatzen dute baloiak edo pisatzen dute, eta, bueno. Zer esango zenuke dela ez zure lanetik nolabait gehien eta gutxien gustatzen zaizuna? A ber, nire lanetik gehien gustatzen zaidana loreak. Osea, temporadetan aldatzea. Eta gutxienekoa, igual zaborra bildu. Zeren azken finean da asko eta da oso txarra. Eta, gainera, zaborra biltzea berez zuen lanaren parte da edo egiten duzu egin behar duzutelako hor dagoelako? Bai, a ber, gure enpresan biltzen dute jardinetan dagoen zaborra. Gero kaleetan dagoena suposatzen da ez dela gurea. Baina, bueno, eske al final... Bai, hor dago eta bildu behar duzu. Bai, eske, bai. Eta, zu nolabait, osea, Iruña osoko jardinetan lan egiten duzu edo zonakadoa edo nola funtzionatzen du horrek? Pues daukagu bi zona A eta zona B. Zona A da San Juan, Ermita-Gaina Mendebaldea eta Etxabakoitz. Eta gero, zona B da Bekoa. Txantrea, Rotxapea, San Jorge eta gero poligonoak, Landaben eta horrela. Gero zentrokoa egiten du beste enpresa batek. Eta hori, osea, bi zona daude eta zuri nolabait zona batean lan egiteko esaten dizuete edo ez dakit egunaren arabera batera edo bestera zoa? Bai, egunaren arabera. Eta, orain uda datorrela, uda ja hemen dago, beroa dator, zer esango zenuke dela nolabait gogorrena horrelako egunetan edo bero egunetan lan egiteaz? Eguzkia, zeren beroa azken finean ura edaten baduzu, baino eguzkia ezin duzu kendu. Osea, neguan hotza asko, baino lanean bazaude, beroan como que entras en calor, ez? Bai. Eta udan, ura, sombra, baino ez da servitzen. Eta ze, klaro, egun
oso eguzkitsutan edo oso beroetan aukera ematen dizuete adibidez ezakite ordu gutxiago lan egiteko edo ordu ezberdinetan lan egiteko edo hori ezin daiteke aldatu eta horrela da eta bueno, Ez, ez da? zeren udaletxea paktatzen du enpresarekin ordu batzuk eta ordu horiek, bai, bai. Orduan, bueno, ja amaitzeko eta aipatu dugunaren arira, zer esango zenioke nolabait jendeari horrelako, ez dakit, langileak ikusten dituztenean, zer esango zenieke pertsona horiei nolabait buruan izateko edo kontziente izateko pertsona horiek egiten duten lana eta esfortzuaz. Ba, zaindu behar dela egiten dugun lana, guk eta denon egiten duten lana, baina guk ere bai, kanpoan daudela, loreak, belarra, dira gauzak ez direla igual asko, ¿cómo se dice? Baina baritzen edo jendeaz dela... Bai, edo ikusten, ez? Igual ez da asko ikusten lan hori, baino al final denok ari gara ordaintzen lana, osea, eta bueno, ba hori, pizka bat. Primeran, ba ez dakit zerbait gehitzea edo zerbait gehiago esatea gustatuko litzaizuken aipatu dugun guztiaren harira. Ez, zaintzea amalurra eta gutxi gehiago. Primeran, ba, mila esker Olaia gurekin hitz egiteagatik eta egiten duzu lana egiteagatik. Zuie. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.